Egun on deneri eta ongi etorri iritsi zaigu berri ziburuko Euskal Liburu eta Disko azoka idekitzeko eguna, lau garen edizioa aldiuntan. Argia eta baltsaneko kideok atsegin handiz Euskara utzesko otrunz oparoa prestatu dizuegu, mamitsuagoa aurten. Aurren ikusgarri, liburu aurkezpen, bertso marrazki leia, humorezko saioaz gain, musikari leku handiagoa eta gaztei parte hartze aktiboagoa eskaini nahi izan diegu, kontzertu txiki eta erakusketen bidez. Bakotsak bere gisan, zapore gehiago eman diezaion gure azokari. Aintzin guztua hartua diogu danik gaurko egunari. Jafarueda eta gotzon barandiaren konferentzi musikala, eta miren azkarateren erbesteratu er, erbesteratuen, erbesteratuen liburuaren aurkezpena jastatuz maiatzean. Asiera aberatsa, gure papilak kilikatu dituztenak. Plater nagusia denen artean gozatu haintzin, eskertu nahi ditugu egununen antolaketan izan ditugun partaideak. Ala nola, ziburuko erriko etxea, Euskal Kultur Erakundea, Euskal jatiak, Irigune Elkargoa, Doinuele Azoken Sarea, baita ere babesleak, Atalaia, Bitor eta Boka Ostatuak, eta Bertsozale Elkartea. Milesker langile xume guziei, zuek gabe ez litzateke azokarik. Gure indarra denen arteko lana baita, eta elkarrekin indartsua baigira, martxoan sortu da doinu ele, Euskara utxean diren azoken sarea. Gaur, sortzi egik osatzen dute. Azkoitia, bastan, galdakao, ernani, laskaoz, sara, zarautz eta ziburuk. Sare hau aberastuz joanen dela, ez dugu dudarik. Eskualdun egiten gaituena gure mintzaira baita, erabili, pratikatu, azkartu, zaindu behar dugula, argi dugu denek. Bere maila igotzeko parada ematen digute horrelako egunek. Kalitatezko elikagaiak eskainiz, azokaz azoka ibiliz, bakotsaren berezitasunez aberastuz. Azoka asiaintzin, gogo, -go gogorra ekarri nahi ditugu, bi idazle eta gizon handi. Berrikitan utzi gaituztenak. Txomin Pelen, Siberutaja, eta Joan Mari Irigoien, Gipuzkoaja, bururaino idazten aritu direnak. Eskual literaturari egin joten ekarpen emankoja, aparta eta balore handikoa izan da. Laugarren azoka hau eskaintzen diegu biei. Bukatzeko, argia eta baltsanen izenean, azoka ona opadizuegu denei. Egun hau, deserta goxo baten moduan, goza ezazue, zentzumen guziak, ehne atxikiz. Honegin, denai. <applaud> Nire ondoan den Lucien Txezagetaren horretan, gaur, bere ibilbidea laburtzen saiatuko naiz. Beraz, hankasartzea hundiak egiten bat itut Lucien, adibidez, sorturtea, gaizki edo, eh? duzu bere ala, eh? <laughs> <laughs> Mila bederatziun <laughs> <Vai. risa> <laughs> eta berrogoita seian urkoin sortu. Zuzena da hori? eta zazpi aurrideko familia batean onditu zira. Mutiko argia izanik, ikasketa zientifikoak egin dituzu, fisika eta matematikak ikasiz. Baina ez duzu zientzien bidea hautatu, hitzek eta eskuarak erakartzen bai zintuzten. E urtetan, egia gazteen aldizkarian idazten hasi, ikasle aldizkaria sortu, egian ikasle gaztei buruzko kronikalari bilakatu, horrela hasi zira literatura munduan lehen urratxak ematen. Zure eskuara eta eskua literaturari buruzko ezagutzak obetu nahian, ikastaldiak egin dituzu amaia elkartean. Pierre Eslafit gramatikalariarekin izan da kotopaketak azkarki markatu zaitu. Fite huartu zira gure mintzairak dituen gabeziez. Turnie lafiten eta landen lesikoa bestedik ez duzu zure idazlanetan laguntzeko. Iztegirik ere ez, basa mortua diozun bezala. Irurogoi tamar garen urtean, belokeko abadian gombidatzen dituzu, ipajaldeko idazleak, eta oartzen, adin guzietakoak badirela, baina bakotsa bere xokoan idazten ari. Larroita markadan, -mar ezkeja gintera pasatzean, gizartean sentida, ahlu guzietan, sortze eta aldatzen naikeria. Ihati libren mugimendua, ipajaldean ere zabaltzen da, eta zu, Pariseko biziari agur eganez, buru belahi ikatigintzan sartzen zira. Zure boz estia, jakita te handia, eta itzak... Shigui, shigui, shigui. <laughs> uh, eta itzak erabintzeko trebeziak gure ikatianen zerbitzuan ematen dituzu. Ze <laughs> atsegina, gure bazterrak bezalako emankizuna kizuna entzutean, naturako soinuen artean, hori bertzeak bertze. Larogoita bilan, itxaro bordarekin, maiatz sortzen duzue. Iparaldeko idazleak lotuko, idaztera bultzatuko eta ilunpetik argira jalgi, jalgiko dituen tresnari bizia eman diozue. Zure diendea elkartzeko gaitasuna, baliagarri zaio maiatzi, baita ere zure lan egiteko gaitasun handia. Dorpea izan da maiatz bako txar gitaratzea. Idaztetik aldi izkaria banatzera ino lan guzia bospasaien gain baitzen. Baita. Dena ikasi behar izan duzu ez baitzinen formatua eta horrez gain dena tresna zaharrekin egin behar diru laguntzari gabe, astapen batian bederen. Muxu truk militanteak egiten dakiten bezala, baina balio izan du, irugoita malauare ale argitaratu dituzue eta eun liburu baino gehiago publikatu. Maiatzen, zenbat idazlek ez dute aien luma trebatu eta idaztetik argitarat, argitaratzera inoko lehen urratxa egin. Itxaroborda, borda, Ogelia Arkoza, Manes, Lanatua, Angietaire, Koldo Amestoi, eta bertze amarnaka. Maiatz, laborategi, mindegi, idazlen ituhi bilakatu da. Lan guzio horrez, gain, zuk ere, urte guzi hauetan, luma baliatu duzu. Eta luma fina, hainbat olerki, itzulpen, kronika, argia eta berriaren zat eginiko artikulu idazteko. Eskertu nahi zaitugu, Lucien, hainbat urtez eskuararen alde, kasetari, idazle, editore gisa eginduzun lanaren zat. Euskal literatura markatu duen gizona zira, ez da dudarik eta ez duzu bukatu. Arro gira eta suertea dugu zu bezalako pertsona, umila, langilea, jeden arteko lotura sortzaile bat gaur omentzea. Hore zuri, Lucien, eta txalo beroenak! Baltsan eta argiaren izenean. Horra, beraz, opari txiki bat badugu, xume xumea, berbazure txan gustura zintzilikatuko duzuna, ikusiko duzu, gustatzen bazaizu. izu. Horra, beraz, zuzuluko Nikolasek sortua, potx serigrafiaren etxea. <tusuluko> Artista baten obra. Zinez polita. Horra beraz, bai. Uh, itza horzen usten uh, dizugu. Lucien. Hora, oh, <laughs> oh, uh, eskerak, eskerrak uh, biztanda argia eta baltsan elkarteri. Bon, lagun eskoltzalen uh, gandik uh, horren entzutea, biztanda usizunkigarria zaita lainan. Bo, ene apaltasuna hunkia da, pixka bat, hor, uh, mainan, ene tematzea ere uste dut, hor nahi nuen bigogo eta egin, eh, apaltasunaz eta tematzeaz, eh, markatu hemen diren filosofoak, badakit, minbera ziztela gai horiekin, eh, uh, apaltasuna lehenik, badakizu, eh, maiatz aldizkarian, azken hitza, dugula, hemen latina dakizuenek, eh, <laughs> debile principium, eh, melior fortuna sekatur, eh, eta hastapen, hastapen uh, ahula uni uh, agian, uh, e zaio uh, hobekuntza bat. Eh? Eta ez da bakarrik uh, gure Bernat Etxepareren hitza, hemen uh, Siburun ziburun baigira, Etxeberri berri joan aipatu behar dut, eh? bere debozionezko uh, liburua hemen dugu, Mintzo da, uh, giristino katoliko eri, hemen ikusten ditut ez direnak hala, baina hala uh, ere, uh, uste dut, uh, ohargarria dela zer egiten duen bere bere irakurtzaile debotari egileak liburu honen manera zemaiten duen abisua. Hala, hola bukatzen da, ez du dena irakurtuko, eh? eh? Ahal bezain umilki haut otoisten, izten, eh? Katolikoa, eh? eh Obratxo ho mespretsa gogorki ez tezaken. Has, hasteak gaitzak direla erranaduk komunki, honen gainean eginendik zenbait bertzek hobiki, eh? hastapen batean girela, biziguzian ere, unek e, aitortzen du, biztan da. Eh. Bo, te tematzeaz, erenainuk zerbait erran, hor, eh? ez da obstinazionarekin nahasi behar, ez dakit, gure eskora batuan, or, tematze hiri hori eh, ezaguna den. Eh. Denek, hemen badakigu, zenbat indar ere man behar den lorpen bakoitzaren zat, euskararekin, eh? pazientziak eta jarrekitasunak, beharrezkoak eta ezinbestezkoak. Direla, denek badakigu. Bon, ez da, filosofo berezia da, konfuzioz, binan badakizu unek zuen, demora hartzen balin bada, ikusiko dela, etxaiaren gorputza pasatzen. Eh? Orduan, eskualegian, eh, pazientziarekin, gauza asko irabazi dugu, eh? bereziki hemen iparaldean, eh? goaldean, borroka gogorak ere dituzte, bon. Ez gira politikan, alain, naiz kultura politika den oso-osoki. Bon, beste giltz batekin alere bukatu nahi nuke, eh? landu behar dela eskoraren maitasuna. Uste dut, maitasun hori gure herrian nazio eraiki duena baita maitasun hori mendez mende. Bo, hola, ez dut filosofian gehiago sartu nahi, menan denek badakizue jarriki behar dela, tematu behar dela, eta eh, irabaziko dugula. Eta eskerrak berritzede argia eta baltsan elkarteari, eta maialen Zuri. Azu.